Kaixo, arratsaldeon, ongi etorri kasetaguneko beste saio berri batera. Lehenik eta behin eskertuko nizueke baieztatzen badoztezue ondo ikusten eta entzuten daztela. Eta Jurgi Bilbao nauzue, beste behin ere hemen kasu honetan podcastak entzuteko eta webgune eta aplikazioak aipatzen, ezta? Podcastak gaur egun eta gehiago ari dira hedatzen eta beste gai interesgarri bat iruditu zaigu hemen zuen artean konpartitzeko. Eskerrik asko itxaso. Eta hau esan da, diapositibak jarraituko dut aurrera. Zer da podcast bat, ez da? Galdetuko duzue, bintzat gehienok jakungo duzue dagoeneko zer da, baina Wikipediara bagoaz, podcastina edo podcasta multimedia fitxatilen banaketa dala dinozko, ez da? Berriro hau zabaltzeko sistema baten bitartez, normalean iraupen luzea duen audioak dira, testuak ere eduki ditzakete, eta azpititularrak, oharrak eta ere atxiki daitezke. Erabiltzaileak deskargatzeko aukera du gailu pertsonal batean, gaur egun mugikorretan, edo tablet baten deskargatu ditzakezu, ura eman eta geroago kopiatzeko eta entzuteko asmoarekin, konexio barik erabili alduzu deskargatu izan ezkero. Beraz, horretarako ondo datorkigu. Eta, sistema hauek bere bai dino, arpidetzeko aukera ere ematen duela. Ian, prezio bat ordaindu, zerbitzu bat aurkezten dutela. Ondoren egingo dugu berba honen inguruan, pizka bat sakonago, baina, Wikipediak dinona hau da, ez da? Audio luzeak, irratsaio modura, entzuna izateko lekuak web, interneten edo aplikazioan munduan. Podcast mota asko daude, eta hau hobiekin zerikusia duen zerbait da. Normalean, edukia sortzen dutenak kurtsu bat hobi modura egiten dute eta haiei gustatzen zaizkien tematikak erabiltzen dituzte. Hemen batzuk aipatzearren ikusi dezakegu zelan artista batzuk badituztela berean podcastak, musika grupoak, taldeak, haien produktuak saldu ahal izateko marketing herramienta modura erabiltzen dituzte, eta haien lanen inguruko berrikuntzak igotzeko eta albistak emateko erabiltzen dituzte. Badaude bere bai zientzia divulgazio dun podcastak, jendeari interesatzen zaion, jodi modura ere interesatzen zaion jentea badago honen inguruan, eta podcasta edukia sortzen duen jentea da, ezta? Beraz, garapen eta ikerketa zientifikoari buruzko programa erreproduzituko dituzte. Beste zerbait egin daitekeena dira biltzarrak. Komunikazio hitzaldi zein mahai inguruak entzuteko aukera ematen dituzte podcast hauek. Ez dira podcastak, baina adibide modura ere balio dute, zelan gaur egun YouTubeen bideoeran modan jarri den kongresuko zuzenekoak eta kontu guzti hauek, ezta? Bideo modura, podcast modura entzun nahi badituzue ere, mota hauek, eduki mota hau ere badago. Eta beste gai bat, hezkuntzarena, gai interesgarria, gai garrantzitsua, eta badaude irakasle asko non
potentziale ikusten dioten podcastaren kontu honi eta haien ikasle gain munduari hauren ezagutzak zabaltzen dizkiete, ezta? Eta podcast modura eduki hori interneten utzi bai ikaslek edo bai edonok gai horretan jorratu edo ikasi nahi duen edonok ahal duenean edo nahi duenean entzun ahal izateko. Eta, beste mota asko daude, ikusten duzuen bezala, beste batzuk aipatzearren, ikus ditzakegu, zelan edo zein lekutan, zein unetan ikasteko aukera izan dezaketen, komentatu duten moduan, elkarrizketak, elkarrizketa piloa aurki ditzakezue podcasteran. Elkarrizketa osoak, nahi dugunean entzuteko aukera dugun programaren podcastaren bidez. Niontxe bertan, podcast oso interesgarri bat, elkarrizketan datzan podcast interesgarri bat hasinaz jarraitzen, eta, bakoitzan pertsonaia bat famatu edo ez, baina historia interesgarri bat duen pertsonaia batekin 3 ordutako solasaldia egiten duen jentea. Aukera interesgarri bat. Gero bere bai badago telebista eta irratiak sortu dituen eduki guzti horrek, edabide horiek ere bai, erraminta hauek aprobetxaten dituzte, haien edukia birziklatzeko edo bigarren balore bat atera ahal izateko hauen edukitik, ezta? Beraz, hauen edukiak ere podcastetan aurkitu ditzakezue. Beste gai interesgarri bat, bizita gidatuena izango litzateke, hainbat museo, hiri eta beste leku batzutako gidak entzuteko aukera baitago, hitzaldiak, beste eduki nahiko edatu bat gaur egun hitzaldiena, ezta? Beraz, hitzaldiak ere entzuteko aukera izango dugu podcastetan. Beraz ikusten duzu moduan, pilo bat, eta ez dut aipatu erdia berez, pilo bat motatako podcastak aurki ditzakezue, eta zuen hobien arabera, seguru, bilatu eskero, ondoren ikusiko ditugun erramintetan, bilatu eskero aurkituko dituzuela zuen hobietan zentraturiko gaia jorratzen dituen jentea, ezta? Hori ziur. Eta erderaz ez bada, ingelesez edo beste hizkuntzetan, baina beti dago jentea edo zei gain inguruan jorratzen dagoen. Horrez gain, apurtxo beti hitz egin dugu zer dan podcastan kontu hau, ulertu alizatako apurtxo bet zer dan podcasta, eta batez be, irratiarekin dekon desberdintasuna, non irratia edabide tradizional barruan sartzeaz gain, enpresa bat da, eta podcasten kontua apurtxu bat amateurragoa izan daiteke, ezta? Beraz, non aurkitu ditzakeguz podcast hauek, bale? Ez dakit, ikasi dut zer dan podcast bat, aurkitu dut nire hobian zentratzen dan sauser bilatzeko aukera bat, baina non aldot bilatu podcast hori, ezta? Lehen aipatu dugun moduan, irratia apurtxo bat desberdintzarren gainerako podcasten inguru honetatik, irratiko eduki guzti hori interneteietan daudea. Beraz, haien webgunean, normalean etxearen webgunean, adibidez Cadena Ser, ETV Radio, Onda Cero, hauek webguneak dituzte, non, tele o la radio a la carta kontsumiduteko aukera ematen digute, eta hauek haien programak edo programa guztia hasieratik amaiera arte edo denbora tartekin ebakitzen dituzte eta haien interneteko webgunetan partekatzen dituzte zuk edo zein momentutan bere bai entzun ahal izateko, ezta? Eta, hori izango zen desberdintasun handiena irratia, dago irratirako pentsatuta eta ondoren podcastera igo dute bere hien edukiari bigarren bizitza bat emoteko
asmoz, ezta? Baina podcasten kontua, apurtxu bet, benetan esaterren izango lirateke hurrengo pausua, izan dela, edonori internet eta gailu bat duen edonori, mota irrati edo audio gutxienez motako edukia sortzeko ahalmena eman digula, ezta? Hain zuzen ere, gaur egun erreza da ordenagailu bat akzedidu ahal izatea, eta ere bai, ordenagailu horrek internet izatea ere bai, normala da, edo normalizatu egin da, demokratizatu egin da, ezta? Eta hori gertatu da heinean, gaur egun irratiak podcast honek edonok sort ditzakez. Beraz, irratitik irten da, biru plataforman inguruan hitz egingo dugu, eta ez dago honek esan nahi, gehiago ez direla existitzen, baizik eta, ezagunenak goitik aipatuko ditugu, eta jakin daizuen, gehiago ere existitzen direla. Ezagunenetarikoa iVoox plataforma izango lirateke, hor ikusten duzu apurtxuetaren interfaza nahiko simplea dela, ezta, lemagaz, escucha lo que quieras, cuando y donde quieras, lema hau danak erabiltzen dutena izango lirateke, eta berton, empezar a escuchar edo crear tu podcast, ezta. Eta, horrez gain, aplikazioa ere zuen mugikorretarako deskargatzeko aukera. Ezagunen naiz eta ez gain, honek egiten duena da bilaketa kategoriaren araberako bilaketa. Zuek, segurantzan, bilatzailean, zuen hobiarekin zerikusia duen hitzen bat jarri eta horren inguruko zerbait bilatuko dizue. Hau zuzenean entzun daiteke, beraz, bilatu eta entzun. Edo jaitsi ere egitea posible da. Zergatik interesatzen zait jaizta adibidez, zure etxean wifiarekin ari bazara interneten eta unean entzuten baduzu, ez legoke arazorik izango, baina badago jentea kalera irtetzerakoan ez duena daturik gastatu nahi internet erabiliz, eta beraz, etxean wifiarekin jaitsi ezkero, ondoren nahi dozunean entzun dezakezu interneteko datuak gastatu beharren, ezta? Eta, horrez gain, ikusiko duzun moduen, gero itxegingo dituen beste bi plataformen inguruan bere bai, ezaugarri hauek antzekoak izango dira, eta irratiarekin duen desberdintasuna, kasu honetan, plataforma honek entzuteaz gain zure edukia ere sortzea posibilitatzen duela izango lirateke, ezta? De hecho, lehen esan duten moduan interfazean bertan ikuste ditzakegu zelan dioen empieza a escuchar o crea tu podcast, ¿no? Crea tu podcast, zuk izan alzara podcast baten sortzailea, ¿vale? Beran webgunea interesatzen bada zaizue, horbean ikusi dezakezue, iVoox.com, eta, aplikazioa, mugikorreko aplikazioa, podcast, radio iVoox deitzen dala, horre irakurri dezakezue, Android bat izan ezkero, Google Play Storeen, podcast radio iVoox, eta iOS-eko iPhone bat izan ezkero, Apple Storeen ere bere ganatu dezakezue izen honekin, ezta, podcast radio iVoox. Bat bakarra ez aipatzearren, beran kompetentzia ikus dezakegu hemen, Google Podcast, Googleen podcast agregatzailea da, podcast bideoa englobatzen duen base de datos bat izango lirateke, non bilaketak egitea posible den.
Azkenean, Googleen erraminta asko bilaketak egitean datza. Mapak bilatu, argazkiak bilatu, podcastak bilatu. Gorria, horia, berdea, urdina faltan botatzen duten arren, hor daude, beran koloreak bere bai, logoan, eta hainbat gailutan entzuteko aukera ematen du. Lehen esan dugun moduan, iBoxak ere, webgunean entzuteaz gain, posible da mugikorrean, eta tabletan entzutea. Gaur egun, inkluso, smartwatch, smart TV-etan ere, segurantzean aplikazioa deskargatzeko aukera egongo lirateke. Eta, lehen esan dugun moduan iBoxarekin, hemen ere gertatzen dana, konexiorik gabe entzuteko podcasta deskargatzea posible dara. Aukera interesgarria, behintzat kalean zauzenean, wifi bari zauzenean, datuak gastatu nahi ez izan ezkero. Podcasta, Googleen podcasta zuen interesakoa baldin bada, bertan ikusi dezakezue webguneareko URL-a podcast.google.com. Googleen bertan Google Podcast idatziz gero bere bai, segurantzean agertuko zaizue. Eta mugikorra nahiago duzuenentzako, aplikazioaren izena bere bai, Google Podcast deiturikoa, zuen Google Play Store edo Apple Storean bilatu dezakezue. Eta, hirugarrengo bat esatearren edo aipatzearren, hemen dago Spotify, non gainerakoen ezaugarri guztiak ditu, ezta? Hau musika reproduzitzeko ospetsuenetarikoa da, lehenengotarikoa izan baitzen, Spotify. Plataforma hauei esker, incluso pirateriaren kontua estadistiketan berak egiteak honek arrazoi handietako bat izan zuela bere hitz egin zen, bere momentuan. Eta podcast piloa ditu, ezta? Beraz, behar bada, hoberena zein den baloratzeko garaian, eduki mota eta eduki apurtzuet kopurua bere bai, kontutan hartzeko datuak direla, ezta? Spotify zuen interesekoa bada, hor duzue spotify.com, beran webgunea, eta aplikazioak ez dauka berez misteriorik, Spotify aplikazioa Apple Store, iOS iPhoneentzako, eta Android duzuenentzako Google Play Storeen Spotify bilatzarekin nahiko esango zenukete. Hiruretan, sigurrantzan, erregistro bat egin ostean, ikasiko duzu erabiltzen, apurtzuet ikutzen oso intuitiboak izaten dira normalean, eta gomendatzen zaituztet, behintzat lehenengo pausuak doakoak izaten dira, ezta? Ondoren ikusiko dugun moduan. Apurtzuet ezaugarrian berezienean gelditzen gara, podcastan ezaugarri berezienean, behintzat irraterekin konparatuz, eta da hemen podcasta edonok sort dezakeela, ezta? Gero honetarako ez dinoenik balio behar dala bere bai, edonok ezin duela honelako edukia sortu, baina behintzat probatzea doakoa da, eta ez da ezer galtzen, ezta? Eta, zuen interesakoa bada, hor duzuela podcastak sortzeko aukera ere bai. Aipatu ditugun, 3 erraminta hauetan, eta beste batzuk ere bai. Zer behar dut podcast bat sortzeko, ezta? Ikusten duzuen moduan, 4-5 gauzarekin nahikoa izango lirateke, ezta? Hasteko leku-lasai bat behar duzu. Azkenean, audio bat grabatuko duzu, kontzentrazioa behar da, lasaitasuna behar da, eta isiltasuna, Orduen, bilatu behar duzu, inork molestatzen ez dozun, eta zuk inori molestatzen ez diozun leku bat.
Bestalde, behar dozu kalitatezko mikrofono bat, azkenean erramintarik garrantzitsuenetakoa izango lirateke, zure ahotsarekin batera, beraz, ahotsari balorea eman nahi badiozu behintzat, kalitatezko mikrofono bat ere beharrezkoa da. Grabatzeko gailu bat, azken finean, grabatzea beharrezkoa da, beraz, mikrofono eta grabatzeko gailu bat behar dituzu. Eta behin grabatuta, interneterako konexioa beharko duzu zure eduki berria plataformatara igo nahi baduzu, ezta? Beraz, leku-lasai bat, mikrofono bat, grabagailu bat eta internet esker edukia sortzen hasi ahal zara. Beraz, hain da sortzeko erraza, non gero eta gehiago dagoen. Bai? Orduen, podcastaren erabilpenak edapen oso handi izan du azken aldion eta arrazoia hau da, ezta? Gero eta arrazagoa dela edukia, mota honetako edukia sortzea. Eta normalean, norbait eduki hau sortzen hasten danean, zentratzen da gaia, lehen esan duten moduen, hobia izango lirateke. Bai, nire hobia futbola bada, futbolaren inguruan edo futbolaren gaia jorratuko dut. Nire interesa bideojokoak badira, bideojokoen inguruan eritako naiz. Ordea, politikan inguruan hitz egingo dut, adalako nire interesekoa. Putzu bet, bakoitzaren hobiaren arabera, komodoen dauden gaiak jorratzen dituzten normalean. Bai. Orduen, guztionekin, kontatu dutxuten guztionekin, orain, probatu nahiko bazen nuen, programa bat grabatzera, adibidez, ezta, esan dezagun nola, interesatu da txulako, hobi bat duzu, ezagutza duzu, divulgatu nahi duzu, programa bat grabatu aldozu, eta hasteko zurekin bat atorren zerbait dala edo ez probatzeko eta jakiteko, doako planarekin hasi zaitezke. Bai? Plataforma aipatu ditugun plataforma guztiak doako plana dute, non batek grabatutako audioak igo ditzake, eta eduki hau zabaltzeko erraztasunak ematen ditu gainerako sare sozialetan. Bai? Beraz, igotxagatik zure edukia internetera, zure audioak, eta gainerako sare sozialetan zabaltzeko aukera emateagatik, doakoa da. Bai? Beraz, probatzeko honekin has daiteke bat, mota honetako edukia sortzen interneten, ezta? Eta beste aldetik, beste negozio modelo bat dago, non ordainketa plana plus batzuk, doako planean ematen ez dizuten plus batzuk dituen ordainketa plan baten barruan sartzen zaren, non zurantxan hileroko tasa baten ordez, hainbat ezaugarri gehiago dituen erabiltzaile bat ematen dizutela. Hain zuzen ere, tresna gehiagotarako sarbidea, ezta? Adibidez, estadistikak batzeko aukera, non ordainketa planari esker zure eduki guztietatik zeinek duen interes gehiago, zeinek gutxiago, jakiteko aukera horrek, zure estrategian hobetzen lagunduko dizun tresna bat, ezta? Beraz, gai konkretu batek interes gehiago duela detektatuz edo identifikatuz, gai hori gehiago jorratu, interes gutxien duten gaiak alde batera utziz, ezta? Azken finean, hedabidek egiten duten estrategia bera jarraituz.
Horrez gain, beste ezaugarri bat da, ordaindu ezkero, zure podcastak biltegiratzeko espazio handiagoa izango duzula. Bai. Eta, horren artean, plus gehiago izango ditu ordainketa planak, baina zure intereseko zerbait dela edo ez aztertu nahi baldin baduzu, doako planarekin hasteko nahikoa dela eta hor dagoela aukera. Ez da jakin dezazuen. Eta zer beharko dut orduan grabatzeko? Jurgi, konbentzitu nauzu eta zer behar dut grabatzeko, ez da? Hemen izango dituzu listatuta hainbat gomendio eta elementu interesgarriak grabatzen hasteko hasi baino aurretik jakin dezazuen badaudela zenbat gauza jakita komeni direla, ezta. Adibidez, gidoiaren kontua luzaroan eta jarraian hitz egin behar badugu, gomendagarria da behintzat apurtxu bat eskema erara behintzat gidoi bat sortzea eta noizbehinka begiratu bat gotaz gogoratzean nondik edo zer dan kontatu behar dutena ondoren, ezta. Disiplinaren kontua ere garrantzitsua da, bai? Azken finean programa bat egiten ari bazara, ez dakit adibidea jartzearen asteartero eduki bat igo behar dozu, ezta? Eta ezin da egun batetik bestera zerbait izan baizik eta zau zer pentsatuago edo denboran planifikatuago eduki behar den zerbait da, ezta. Mikrofonaren kontua, lehen aipatu dugun moduan, mikrofona profesionala bada, hobeto, azkenean audioa eta zure ahotsa da balorea eduki horretan, ezta, eta zenbat eta hobeto entzun, hobeagoa izango da eduki hori. Eta azkenean, zerbait grabatu dugun zerbait dalez, eta beti eskapaten zaigu ez dalez zuzeneko kontu bat behar bada, beti akatsak moztu eta zuzer txukunago egiten badugu, beti geratuko da apurtxu bat ikusgarriagoa, ezta? Eta horretarako bere doako erramintak badaude, IMS edo Audacity, nik Audacity erabiltzen dut asko, eta honekin, inkluso, ez dakit, zuen ahotsaz gain musika soinu bat jarri aldeak zuen edukietan atxekaldean, edo horrelako gauza txukunagoak sort ditzakezu, ezta? Eta, erraminta nahiko indituak diraz bere bai, eta apurtxo bat ikutzerakoan ikoitzarekin ikasi dezakezuen zerbait da, ezta? Eta batez be, hori, doakoa. Eta, apurtxoen labur biltzarren, azkenean informazio asko mondot ordu erdi honetan, gogoratu podcastak nahi dozunean entzuteko deskarga dezakezun irratsaioak direla, mota pilo bat dauz, eduki sortzailearen hobiaren arabera, gai asko edo askotarikoak daude orduan, ez da zeuzer soilik, komertxala soilik, baizik eta eduki mota asko daude eta gustu guztetako, ezta? Beraz, bilatu zuen gustuak bildurrik barik, ziur zerbait aurkitzen dozuela. Webgunean ordenagailu batekin erabiltzeaz gain, gogoratu aplikazioan komodago zuen mugikorrean erabili dezakezuela, doako aplikazioak dira, eta bertan wifiarekin edo bai datuekin edo bai deskargatuta, zuen mugikorretan erabili dezakezue nahi duzuen nunean podcast hauek entzuteko. Eta azkenik gogoratu, behintzat interesa sortu zaizue, sortzea ere posible dela eduki hau, eta apurtxu bet komentatu dugu zelan zertxu diezen behartu zuzen elementuak,
nola prestatu arinago grabatzen hasi baino arinago eduki beharko zenituzken gauzak, eta non igo dezakezun eduki mota honetako edukia hainbat plataforma aipatuz, ezta? Eta, bueno, nik zuen intereseko gara, sortzera animatzen zaituzten. Eta guztienekin, eskerrak ematea besterik ez zait falta. Ikusi duten moduan ez dut eduki galderarik berez, ez dakit argi gelditudan ala ez dena. Pare bat minutu itxiko dutzuet orain, esaten dutzuetan bitartean ditugun etorkizunean daudezen txarlak, bai? Eta, bueno, mota honetarako txarlak zuen interesakoak badirez, dinotzuet hau txarla bera, baina erderaz deiturikoa apps y webs para escuchar podcast, emongo dala arratsaldeko 6etan, gaurko moduen, datorren ostegunean, 26an. Bai? Eta urrengoko, abenduan bere, urrengoian 4 txarlatxo dauz, urtea amaitu baino harin hau. Lehenengo astean, asteartean, realiza visitas virtuales por los mejores museos del mundo, erderaz, goizeko 11etan, eta txarla berdin hau, euskeraz, egin itzazu bisita virtualak munduko museorik onenetan, 3an osteguna izango liratekeena, ezta? Goizeko 11etan bere bai, euskeraz. Eta azkenengoko astean, abenduko 2. astean, 15ean asteartean Gabonetarako aplikazioak euskeraz, eta 17an osteguna aplicaciones para Navidad, erderaz, txarla bera, biak arratsaldeko 6etan. Eta zuek hasi itzultzen banaz, komentarioatan ikusiz, itxasok dino, dana garbi geratu dela, posten naz. Espero dut zuen interesakoa izana, badinotzuet orain arte mondo guzen txarla guztiak, YouTubeen eskegita ikus ditzakezuez, eta datozena kontxe bertan esan dut zutezena. Gogoratu, zalantzarik badeko zuen gertueneko kasetagunera deitu dezakezuela, eta bestela beti ere gure webgunean, kasetagunea.eusen sartu alzaretela gure zerbitzuak ikusten edo datozen txarlak eta formakuntzak edo zuen interesakoa da formakuntza batera apuntatu inskribitu nahi bazarete, hor kasetagunea.eusen egin dezakezuela. Eta, bueno, honekin despediten az gaurkoz. Beraz, placer bat, beti bezala, eta hurren arte.